Nik gomendatzen dudan filma Las Herederas da. Horizontes Latinoseko inaugurazioko filma izan da, Sebastiane saria baitare eman zioten atzo, eta Berlinetik sari pare bat irabazi zitun. Historia Paraguaiko burgesia ertaineko, esan genezake ertaineko historia bat da, eta bi emakume 60 urteko, gutxi gora berako bi emakumeen arteko historia da. Nola pasioa eta desioa nola aldatu daitezken baita ere, bi emakumeen arteko maitasun historio batekin, eta jakinez gaina Paraguaiko filma dela, Amerika Latinoan homosexualitateari buruz hitz egitea ez da erresa izaten, eta horregatik filma oso zeharka, esan genezake, era modu leunean, baina oso finean, kontatzen du historia, eta horregatik oso gomendagarria da, estetika baita ere oso politia da, argilunak oso ondo erabiltzen ditu, eta batez ere gomendagarriena nik uste da aktoresek egiten duten lana oso ona da, eta gero baita ere gartzela paraguaiarrak ateatzen dira, baina ez askotan telesaietan ikusten dugun moduan, baizik eta modu naturalean, eta nik uste dut Paraguaiko filma izateko oso lan fina egin du Marcelo Martinezi zuzendariak. Ekoizpen gaina internazionala da, eta berez nire gomendioa hori izango litzateke. Zinemaldian gogo biziz ikusi nahi dudan filma Peter Stricklandren sail ofizialeko Infabrik da. Filmari buruz egia esan ez dakit asko, soineko edo ehundegi batetik ateratako historia bat da, baina ez dakit oso ondo argumentua, baina berez zuzendaria jakinez lehenago egin zuela The Duke of Burgundy eta Berberian Sound Studio estetikoki oso film erakargarriak dira. Esan genezake nahiko estetika zaharragoarekin, baina oso ondo gaurkotuak. 70ko batez ere film berezi batzuen estetika zaintzen du Peter Stricklandet, eta nik uste dut jende askok aurkituko duela filma oso polit bat. Ni berez gogo handikin nago filma hori ikusteko, eta ea jarraitzen duen Peter Strickland zuzendari britainiarrak bere modu oso estetiko eta zoragarrian filmak egiten, eta Infabrik izango litzateke nik berez hori izan dudana gogo biziz espero dudan filma, aurten, sail ofizialekoa.